Haupa, Mikel, egunon, zelan aldatzen da hiria aste honetan? Nik uste Donostiko festivalak gauz bat ematen diola hiriari, eta hori da dizdira berezi bat eta glamurra, ezta? Aste honetan normala da bezeroa ospetsua izatea. Nola, jende oso xumea izaten den askotan kliente normal bat bezala, ez da lasaitasunean eramaten dugu. Askotan prentsa arrosan ikusten ditugu, amodiozko gauzoiek edo entzuten ditugu irratian edo horrela. Gertatu izan du da, urrungo festivaleko egun batzutan eramatia neska hori, beste mutil batekin edo mutil hori beste neska batekin. Eta hau da normalean egiten duten bidea. Hoteletik alfombra gorrira auto barruan gertatzen dena, autoan geratzen da gidariek sekretupean gorde behar dute. Nazerreko 30 urte daramatza Izarrekin lanean. Como Al Pacino, Robert De Niro, Jack Nicholson. Al Pacino, Robert De Niro eta beste hainbat eraman ditut. Azkena Denzel Washington izan da. Ilusio egiten du beti, baina ez da lehengo emozio hura. Pero bueno, no es como antes para mí. Gehien gustatzen zaiena da goi mailako jatetzetara joatea, Guggenheim museoa bizitatzea eta hiriko giroaz gozatzea.